Beno, hemen gaude, plenua bukatu da, mahaia aukeratzeko plenua, eta zer da gaur gertatu dena. Batzar Nagusietako 5 alderdiek daukagula ordezkaritza bana gaur eratu den mahaian. Ez guk joan den astean, orain egun batzuk, proposatu genuen akordioaren araberako hurrenkeran, hori ez. EH Bilduk proposamenaren harira eskura zeukan Batzar Nagusietako lehendakaritza. Baina, zapuztu egin du Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak orain egun batzuk egindako lusatutako aukera. Eta kontua da zergatik arbuiatu duten gaur, beraiek mahaiaren lehendakaritza lortu zutenean, onartu zuten formulazioa, onartu zuten akordioa. 2011ko ekainean Bilduk lortu zuen Batzar Nagusietako mahaiaren lehendakaritza, eta orduan ere 5 alderdiek osatu zuten mahaira. 5 alderdiek, orduko haiek, bat hartuta eta ados jarrita. Bilduko Loitzune Txarola izan zen lehendakaria, eta mahaian berarekin batera, Eusko Alderdi Jeltzalea, Alderdi Sozialista, Alderdi Popularra, eta Aralar. Gaur egun, alde bakarra izango litzake Aralarren ordez Elkarrekin Podemos egotia. Guk joan den astean publiko egin genuen akordio proposamena, adostasun proposamena, 2011ko hartan gauzatu zen bera izan zen. Eta gainera gogora ekarri nahi ditut, orduan Loitzune Txarola, Bilduko lehendakari aukeratu berriak bere hitzaldian esandako hitz batzuk, eta komila artean jartzen ditut, haren hitzak direlako, eta honela esan zuen. Gipuzkoako gizartearen babesa jaso dugun indar guztiak gai izan gara ados jartzeko gaur mahai hau eratzeko. Eta hori, egiazki, keinu apala da, baina baita garrantzitsua ere. Hauek izan zian orduan Bilduren mahaiko lehendakariaren hitzak. Eta galdera da zergatik orduan bai eta orain ez. Zergatik zen orduan Bildurentzat keinu apala baina garrantzitsua guztien arteko adostasuna eta alderdi guztiak mahaian ordezkaritza izatea, eta nolatan esaten dio oraingo honetan ezetz EH Bilduk horrelako akordio bati. Ze izan ere, berriz ere esango dut, guk oraingoan orduko proposamen berdina egin dugu. Baina proposamen hori luzatu genuen orduko, ordainetan jaso deguna, Bilduren aldetik deskalifikazioa izan da. Eta ez beste ezer. Eta gertatu dena ikusita, guk 2 ondorio ateratzen ditugu. Batetik, gure iritziz, argi ikusten dela, EH Bilduk aje bat badaukala. Egiturazko zailtasuna daukala gainontzeko alderdiekin adostasunetara iristeko. Eta bestetik, gure ustez, zenbakien bidez oztopoa eta blokeoa eragiteko kalkuluak egiten ibiltzia, ez da Gipuzkoak behar duena. Gure ustez, Gipuzkoak behar duena da aurrera egitea. Hain zuzen, gure hautagaiak Eider Mendozak diputatu nagusi izendatzeko saioan aurkeztuko eta defendituko duen egitasmoarek bitartez aurrera egitea, bai gizarte, bai ekonomia eta bai politika mailan. Horixe da Gipuzkoak behar duena.